izateko. Eta udaletxean berak etxebizitza hau zidua dituela. Une honetan, erronka politiko nagusia maila globalean, Espainian edo Euskal Herrian aurrera egitea da. Arlo sozialean, eskubide pertsonaletan eta kolektiboetan, borondate askearen errespetoan. Ni gobernatzeko presnago, lideratzeko. Nire helburua gobernu zabal bat lideratzea da. Proposamena argia da, aurrera egiteko. Hiri bizia, nahi duten guztien eskutik garatuko duguna, ausardiaz aurrera begiratzen duen hiria, baina atzean inor utzi gabe. Hiriko plurueltasunari bide emango diona, hori da nire konpromisoa. Hau da proposamena, hau da etorkizuna, gora zuek!